Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri berriz ere herriz herrira. Gaurkoan Zangozara etorri gara, Zangozako merindadeko hiriburua. Ia 5.000 biztanle ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herriko bizimoduan zen olako eragina izan duen ezagutzeko. Besterik gabe, has gaitezen Zangoza ezagutzen. Kaixo. Kaixo zer moz, leire mila nabil. Ni nahi, ongi etorri. Pablo, xakoakoa, zer moz? Oso ongi. Bueno, leire, hemen geratu gara, imaginatzen dut hau zure lantokia dela. Hori da, sartu karrura, bai. Fede Optikos, optika eta audiozentro. Hori da, bai. Zenbat temporada dara mazu hemen, leire? Feder Optikos izan da 17 urte. 17 urte dara mazuzuk hemen lan egiten jadanik? Nik 2000 hasi nintzen orduan 21 urte dara mazu. Zangozakoa zara zu, bai. Hemen jaioa eta bizia ere? Baita. Bizitza guztia dara mazu osoa, bai. Zangozan, ez da? Bueno, Leire, iruditzen zaizu izaten bagara eta elkarrizketatxo izaten bagara. Oso ongi. Bueno, Leire, hemen ja lasai zure lantokian eserita gaudelari galderatxo batzuk egingo dizkizu. Esan dizugunez, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak zenolako eragina izan duen herrietan, kasunetan Zangozan, ez da? Eta zuri galderak konbertzio baten perspektibatik nolabait egingo dizkizu. Badakigunez, Leire, konbertzioek asko pairatu dute pandemiaren eragina, zuen kasuan, Fede Optikos, optika eta audiozentroaren kasuan, nolakoa izan da pandemiak izan duen efektua? Martxoan hasi zenean guztia, Robert nirekin lan egiten duen mutila optiko dela, bio gaixotu ginen. Orduan... Harrapatu zenuten? Bai. Goiz, eskontatzeko inor, hasi ginen hori martxoan itxita. Eta gero, apirilan, denda guztiak itxitak zeuden guk ere, gero maiatzean hasi ginen zitak ematen, baina, bakarrik 2 pertsona goizean, 2 pertsona arratsaldean jende asko ez elkartzeko hemen. Eta gero ekainan hasi zen pixka bat gehiago mugitzen, baina oso poliki, igual abuztu arte seginen ongi egon berriro. Eta abuztutik esan daiteke nolabait normaltasunarekin ari zaretela egiten edo? Normaltasun handia gainera, zeren guri benefiziatu zaigu historia hau. Zeren betaurrekoekin dauden jendeak enpainatzen direnez, gu lentilla asko saltzen ari dugu orain, eta maskariaren gatik audiofono gehiago saltzen ari ditugu. Claro, azkenean ez den izan ulertzen. Igual zen pasu hori jendea behar zuena konturatzeko ez da. Bueno, gainera hori esan dute pandemiarekin jende asko konturatu dela, musikoa dela eta ez duela ondo entzuten. Eta Espainiak irakurtzen ditugu pila bat eta hau izan da, nabaritzen da pilo bat. Konfirmatu duzue holan zela. Bai. Eta zer alite, zuek zerbitzu esentzial bezala aritu zarete, optika eta audiozentroa izan da, edo nola funtzionatu zuen? Guk hori ireki genuenean apirilan sendatu ginenean Robert eta biok itxita zegoen, baina deitzen ziguten klienteak eta irekitzen genuen beren kargoak ematera. Ezin genuen begiak ikusi ez da belarriak, baina lentillak enkargatzen ziguten telefonoz eta etortzen ziren bilatzera edo betaurreko bat aurretik enkargatuta zeukan, etortzen zen bilatzera baita. Eta zuek Leire, Fede Optikosen komertzio bezala nabaritu egun duzue jendearen hasierako beldur hori eta beldurra zeukatela kalera ateratzera, komertzietara joateko eta? Bai, asko nabaritu da hori, eta hasieran jendea sartzen zen galdetu gabe, eta gero kontzientziatu zen pila bat, norbait barruan baldin bada, galdetzen du, sartu naiteke, bai, itxin pizka bat edo.
Gu hemen 4 pertsona egon gaiteke barruan. 4 pertsona zuen langileen eta... Hori da, 6 pertsona totalean, zeren oso handia denez, zabala denez, Eta zera, beste galdera bat egin nahi dizut, pandemiaren ondorioz, nolabait, mundu guztiak esaten du, berritzeko aukera edo agian aukera baino gehiago beharra izan dutela, ezta? Zuen kasuan, lan dinamikan, lan egiteko moduan aldaketarik egon alda edo berdin nolabait lan egin ahal izan duzue? Beti lan egin dugu zitarekin eta hori orain askotan igual betaurreko bat entregatzeko bai ordu ematen dugula pertsona horrekin denbora gehiago egoteko. Adibidez, zitarekin askoz gehiago funtzionatzen dugu. Bai. Eta nabaritu egin da pandemiaren hasieratik orain gauden egoeran, txertaketak hasi dira, jendean nolabait pixka bat lasaiago dago eta optikara datorren jende kopurua eta handitu eginda, mantendu eginda, nola bizi izan duzue zuek hau? Hori, ja udan, igual jendea esen oporretera joaten eta tokatu zaigu familia oso bat betaurrekoak aldatzera etortzea. Goazen ez oporretera, aldatzen ditugu laguan. Bai, orduan lan asko izan dugu abuztua, urte bukaera arte ongi. Beraz, zuek ikusten denez behira, agian ez duzue ostalaritzak edo beste mota batzuetako komertzioek bezain besteko kaltea pairatu, ez da? Sortea eduki duzue. Bai, honetan bai. Eta zera Leire, pertsonalki, galderatxo bat egin duzut, zu pandemia nola bizi izan duzu? Zaila egin zaizu, esan nahi, eta hasierako konfinamendu total hori, gogorra izan zen, jende askorentzat, gero nolabait, oberago egin du egoerak, baina neurri asko bete behar izan ditugu eta zuretzat nolakoa izan den, nola bizi izan duzu? Martxoan gaizori geundenez, oso gaizki geunden, min oso asko. Eta gero ja apirilan, oso ongin nengoenez, gogo asko gauzak egiteko etxean. Eta egin genuen, jokatu genuen pila bat, egin genuen zirkuitos etxetik, eliptikarekin eta egin genuen maraton bat txikiekin. Seme alabak dauzkazu? Bai. Aprobetxatu zuen. Bai. Oso ongi, eta, egin ditugu gauz asko, pentsatzen gauz asko txikiekin jolasteko. Ondo pasatu duzue agenean gutxi. Oso ongi, bai. Eta zera Leire, zuk azken finean zuek publikoarekiko lana daukazue. Suposatzen dut, lan horri esker nolabait ikusi egiten duzuela orokorrean Zangozan herrian dagoen giroa eta jendean nola dagoen. Pandemian zehar nolakoa izan da herriko giroa? Egon da, denetarik badago jende asko pentsatzen zuela zegoela ezer eta egon da ateratzen normaltasunarekin eta beste batzuk etxetik ez direla ez da ateratzen, bietarik daude, ezagutzen ditut. Eta lehen esan dugun bezala, txertoekin eta ematen du egoera pixka bat hobera egiten ari dela, hori ere nabari egiten da, herriko giroan jendea positiboago dagoela, beldur gutxiagorekin eta... Uste dut, tabernak ireki zutenean hor egunero dago pasada bat jendea, dago ambiente pila bat terrazekin. Beraz, era positiboan alden enean ikusten duzu gora, uste duzu... Horein hobeto dagoela, nire ustez bai. Ez da. Espero dezagun Leire, hobera egitea egoera honek, eta zuek sortea izan duzu, ez duzu besteko kalterik pairatu, zoritxarrez beste konbertzio batzuek, baina hori, espero dezagun guztien artean azkeneko esfortzua egitea eta guztiak hobera egitea, ez da? Bai. Beraz, Leire, hau izan da guztian, mila esker tokira konbidatzagatik eta elkarrizketa hau eskaintzeagatik. Benetako plazerra izan da. Berdin, eskerrik asko. Ondo izan, Leire. Berdin. Kaixo. Eiderren bila, nabil. Bai, ni naiz. Zara, kaixo. Naiz. Xarrabakoa, zer mogu, Eider? Ongi, hemen. Hemen geratu gara, nora ekarri gaituzu zure lantokia. Gure tabernara, Leire tabernara. Eiderren, Leire tabernara. Eiderren familiaren Leire tabernara. Hemen goazara, Zangozakoa? Bai, Zangotzakoa naiz. Bizita osokoa? Bueno, bai, hemen jaio nintzen, nire familia taberna zuen, eta nik duela 11 urte etorri nintzen lanera. Osea, 11 urte damazu hemen... Bai, nire erizaina naiz berez, baina, bueno... Erizaina zara, orain tabernaria. Orain tabernaria. Eider, iruditzen bazaizu ze barru. Sartuko gara. Lasa hitz egiten dugu? Bai.
lasai asko. Elegantea beire taberna, Eskerrik asko. Giltru, ez da? Bai. Base, hementxe bertan eseriko gara. Bai, hementxe jarriko gara. Bai? Bai, oso ondo. Perfecto, ba. Bueno, bide, hemen ja, zure tabernaren barruan lasai-lasai gaudelarik galderatxo batzuk egingo dizkizu. Oso ongi. Dakizunez, herri-zerri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak zein modutan eragin duen herrietan eta herrietako bizitzan, ez da? Zurekin gai hau jorratu nahi dut, baina ostalari baten perspektibatik, ez da? Beraz, egingo dizuan lehenengo galdera da, ea Zangotzan orokorrean eta Leire tabernaren kasuan pandemiak zenolako eragina izan duen. Bueno, nik uste dut ostalari guztiei bezala, hau kolpe oso gogorra eta oso latza izan da guretzat. Egun batetik bestera etorri zen, martxoan, eta, bueno, guk hartu genuen erabakia, Nafarroko ostalari gehienak bezala, lehenago izten, estatu de alarma baino lehenago izten, eta, bueno, maiatza arte itxita egon ginen, eta saia, gogorra, ez genekien ere zer ekarriko zigun itxiera hori, eta uste genuena, baino okerragoa izan da. Nik uste dut guztiontzat, ez jakintasuna zen, eta, bueno, uste dut fase ezberdinak egon direla ere bai. Horri buruz galdetu nahi nizun azkenean hori, konfinamendu total batekin hasi ginen, gero udarteko tarte horretan aritu ginen, pasaden uda nolabait guztiontzat hobea izan zen, ez da, lana egon zen, eta, bueno, gero, udatik ona, eta hemendik aurrera horri buruz galdetu nahi nizut, ez da, fase horiek nolakoak izan, eta hien artean zer ezberdin. Bueno, nik uste dut da arraroa ezberdina, ezagutzen genuenaren ezberdina izan zela, baina, bueno, nahiko ongi ona izan zen guretzat, eta nik uste jendearen ere, etxean sartu dituzten eta jendea gogoekin zegoela kalera ateratzeko, batez ere nik uste dut gazte jendea, ez? Atera ginela gehiago, eta nahiko ona edo esen oso txarra izan guretzat, naiz eta San Ferminik ez egon, naiz eta herriko jaiegak ez egon, jendea nolabait lagundu zigun aurrera egiten, eta alde horretatik nik uste dut ilusio ezberdin bat genuen orduan. Eta uste genuelako ere ez genuela atxera egingo. Hori zela hasiera eta hortik aurrera normaltasuna etorriko zela. Gero, nik uste dut jaiak ez egotearena eta egin zuen ere gazteak bakoitzak bere herrian geratzea eta bere herriaz disfrutatzea. Askotan oporreten joaten gara edo modu ezberdin bat izan zen. Gero urrian ja, itxi gintuzten eta beste kolpe oso latza izan zen guretzat. Denok nik uste dut denentzat jaiak eta San Ferminak eta, pixka bat indarra ematen dizu ekonomikoki batez ere, negua ez dakit pixka bat hobeto pasatzeko eta hori ez egotea eta gero itxiera berri bat izatea oso latza izan zen guretzat. Gero, orduan ere denok itxi genuen, orduan ikuste dut abenduan ere udan gertatu zenaren antzeko zerbait gertatu zen, ez? Jendea galdu zituen tabernak eta gogoekin atera zen ere egu berrietan. Ezen berdina, baina, bai, eta, nik uste dut egu berriak ere jendea animoarekin atera zela. Gero denok genekien ireki behar zigutela, baina gero itxi behar genuela berriro. Nik uste dut hori izan zela, presioagatik Nafarroako gobernua eta estatu osoan ere izan zuten, irekiko dugu jakinda, gero itxi behar gintuztela. Eta niri hori ez zait justua iruditzen. Ez digut argitasunarekin hitz egin denbora guztionetan. Eta gero urtarriletik aurrera oso txarra izan da. Izan dira hori, irekierak, itxierak, orain terratzak, orain ez, eta, bakoitzak bere berezitasuna dauka, taberna guztiak ez dira berdinak, taberna guztiak ez ditugu ezaugarri berdinak eta aukera berdinak. Igual nik terraza bat jarri dezaket, baina kale ondokoak ez. Eta berari ukatzen diote bere ogia irabazteko modua, ez? Edo jatetxe bat ezin du lan egin orain eta taberna bat, bai. Ez duelako terratzarik, eta nik uste dut hori, horrela bere iztea ostalaritza ez dela bat ere justua. Uste duzu banaketa bat sortu dela ostalarien artean? Bai, dudarik gabe.
Bai, nik uste dut taberna guztiak hartu dituztela modu berean eta lan egiteko modu berea. Eta taberna bakoitzak bere berezitasuna dauka eta taberna bakoitzak bere jarduera modu batean egiten du. Eta zuk ezin duzu esan gauera dedikatzen den taberna bat, orain ireki dezakezu goizean. Bai, ireki dezake, baina ez du lanik egingo. Eta nik uste dut gauzak egin daitezkela denok lan egiteko. Ez dakit zergatik kutsakorragoa den gauean eserita egotea gin tonic bat edaten adibidez, eta ez goizean kafesne bat hartzea, edo garagardo bat hartzea, edo bermuta hartzera joatea. Uste dut horrelako bereizketa egin dutela, eta bai, erruduna gara ostalari guztiak, baina nik uste dut, beraientzat, baina nik uste dut beraiek ere ostalaria mailakatu dutela. Ostalaritza dezente bat dago, nire ustez, eta beste ostalaritza bat kendu daiteke. Gaueko ostalaritza ez da beharrezkoa. Segunetan horretzat, gaztentzat igual bai. Edo, ez dakit, eta nik uste dut mailaketa hori egon dela. Eta hori sortu du, ere nik uste ostalariak ez garela elkartu borroka bat egiteko, eta gure ahotsa entzun ahal izateko. Eta zera egiten, leku askotan neurriak edo nolabaiteko laguntzak eman zaizkide ostalari, terrazak edatu dira, jago jarri dira. Zuen kasuan, Leire Tabernaren kasuan eta Zangozako ostalaritzaren kasuan zenolako laguntzak jaso dituzue udalaren edo Nafar gobernuaren partetik? Batetik, Zangozako udalaren partetik, bai aukera eman zigula terraza ahal zenean handitzeko. Eragozpen dezenterekin hasieran ere bai, honetan ere nik uste dut begiratu behar dutela, ez dakit oreka bat, den artean, ostalarien artean, kale peatonal bat edo ez peatonal baten artean, hiritarren artean, oreka hori bilatzea beraientzat ere saia izan da, eta guk ere gure aldetik esaten genuen, baina guk ez daukagu beste lan egiteko modu bat. Eta nik uste dut egoera nahiko gogorrak bizi izan ditugula batez ere hasieran, guretzat berria zelako egoera eta beraientzat ere. Eta bai, nahiko latza izan zen. Baina, terrazak handitu genituen, terrazak iasko urtea zizkiguten kobratu, eta urten ere uste dut horrela izango dela. Eta azaroan edo bai diru laguntza eman ziguten. Bi motatako diru laguntza bat zen eta taberna bakoitzari 1.000 euroko diru laguntza ematea, eta bestetik autonomoei, langileei 300 euroko diru laguntza bat ematea, 300 euro eman zizkiguten. Eta bai, etortzen den guztia eskertzekoa da, baina guk lan egin nahi dugu, guk ezin dugu 1.000 eurorekin edo 300 euroko diru laguntza batekin bizi. Guretzat hori limosna ematea bezala da, ez diguzue plan erreal bat aurkeztu. Nahikoa beraz izan laguntza hori. Familia askok honetaz bizi gara, eta zuk ordaindu behar duzu batetik zure tabernak duen kontsumoa eta gastoak, eta ordainketak egin behar dituzu hileron itxita edo irekita egon, eta gero bakoitzak individualki, familia badauka, seme-alabak ditu, hipoteka badauka, eta ez dugu dirurik sartzen tabernetan, orduan guztiok uste dut gure familien edo gure lagunen eta beraietik tiraka gabiltza eta beraiek sortu duten ahorro txiki horiek gastatzen ari gara aurrera ateratzeko. Guk sortu ez dugun egoera batengatik. Eta hori batetik udaletxea, herri txikia gara eta eskertzen da. Eta Nafarroako gobernuak ere ateratzen ditu kriston titularrak 25.000 euro emango digute bernei, 75.000 euro. Baina hori azkenean hori da titular bat. Gero tabernetara joaten zarenean, gehienak ez du diru laguntza hori jaso, eta gehienok ez ditugu 25.000 euro jaso, 2.000 euro jaso ditugu. Eta 2.000 eurorekin hortu oso bat pasatzea oso gogorra da. Taberna irekita izatea eta arraza bat izatea, ez du esan nahi dirua irabazten ari zarenik, dirua galtzen ari zara, edo, zu gasto, claro, ez da, nire ustez, ez dute
ez dira gurekin eseri, gure realitatea ikusteko zein den. Eta nik uste dut, sortu dutela, hori, txipen sentimendu moduko bat, ez? Eta, bai, gogorra, oso gogorra da. Hortaz aparte, eidean laguntzetatik aparte, zer iritzi daukazu, esan daiteke, ostalaritza pandemia gehien pairatu duen sektoren artean dagoela, ezta? Uste duzu gehiagizko errua bota zaiola ostalaritza? Dudari gabe. Nik uste dut, beti pentsatu izan dutela gu garela errudun nagusienak. Eta gure tabernetan jendea kutsatu egiten dela. Eta demostratu da hori ez dela horrela izan. Tabernetan ez da ia kutsapen kasurik egon. Baina hori izan da errazena, ez? Osea, aktibitatea mantendu behar zen eta ezin duzu industria handi bat gelditu. Orduan tabernak, bai, asko gara, 18.000 pertsona gara, baina oso zatituta gaude. Orduan, badakite horrek ez duela indarra sortu behar beraien kontra. Orduan, nik uste dut sozialki errazena dela da, esatea, tabernak isten ditugu, eta horrela ikusten da zerbait egiten ari garela. Baina tabernak isten ditugu, baina une berean, egu berrietan, esaten dugu, jendea bidaiatu dezakeela. Edo etxeetan elkartu daitekeela. Edo hori, Nafarroarenan erregeak datoz dela. Edo horrelako gauzak, ez? Edo bilabesak esaten duten askotan, edo itaroa, morea, eta dena topera, eta tabernak itxita, ez? Esaten dut, askarila, eta bai, baina tabernetan ere neurriak hartu daitezke. Eta inoiz ez digute esan, inoiz ez dira gurekin eseri irtenbideak bilatzeko. Ez di gaituzte kontuan hartu. Eta bai, gu izan gara pandemia honen errudun bakarrak. Beraientzat eta hori atera dute denbora guztian edabidetan gizarteak ere horrela ikusteko. Zera, Aider, bukatzen jateko, azkeneko galdera ea zein modutan nola ikusten duzun hemendik aurreko egoera, ez da, itxiera perimetrala bukatu eginda, ematen du erraztasun gehiago emango dietela ostalariei eta esperantza ikusten alduzu hemendik aurrera, ze iritzia daukazu honen inguruan. Ez, ni oso pesimista naiz, ez dut ikusten hau orain hemendik aurrera hobeto izango denik. Igual denbora pasata eta urte bukaeran bai, nik uste dut aurtengo uda okerrera joango dela, iazkoa baino okerragoa izango dela, murrizketa gehiago egongo direla, eta bai, itxiera perimetrala, igual hiri handietan eragina izan dezake, baina nik uste dut herri txikietan ere gure turismoa ez dela oso handia. Eta iaz ere zegoen horrelakorik eta turismorik ezen egon. Eta nik uste dut gure bidea ez dakit errazteko egin beharko luketena da, hori, terrazetan gutxiago kutsatzen da jendea, ez duzue barruko irekitzen, baina gutxienez utzi kanpoa lan egiten ordu gehiago. Esaten dizudanagatik, jatetxeei igual irekitzen diozu, 10 arte edo afariak emateko aukera ematen diozu, baina zer gertatzen da gaueko taberna guzti horiekin. Beraiek ez dute lan egiteko ez dakit eskubiderik. Orduan ez dut ikusten eskua zabalduko dutela. Ez, nahiko ilun ikusten dute esan. Zure kasuan esaten diazu pixkat pesimista zarela, nik nire kasuan esperantza mantendu nahi dut. Beraz, espero dut ahalik eta laizterren egoerak hobera egitea eta Salva Telebistatik zuei, Leire Tabernari eta ostalari guztiei munduko sorterik handiena eskerrik asko. Opa dizuegu. Eskerrik asko. Eta mila esker zure lantokira gonbidatzeagatik eta zuei etortzeagatik eta gure iritzia entzuteagatik ere. Mila esker eide. Zuei. Ondo izan. Berdin, agur.
Kaixo, zemuz. Zarazu? Bai, hori da. Kaixo, naiz. Xarra telebistako zer moduz, Julen? Ongi, hemen, bai. Hemen geratu gara, baina kontatu pixka bat, ean nora ekarri gaituzun, ez da? Bai, ongi lehendabizi ongi torria zango zara, bai. Eta, hementxe gaude Zangozako turismo bulegoan, bai. Hemen gaude, bai. Hemengo langilea zara? Bai, hori da. Zangozakoa zara, edo? Ez, nire zineko naiz, baina, hemen lan egiten dut, bai. Eta hemen bizi ere, edo joan etorri? Ez, joan etorri egiten dut, bai. Noizte izaude, hemen lan egiten? Hemen sartu nintzen 2008ko irailean, bai. Pandemia egoeran, bai. Turismoaren sektorentzako egoera txar batean, baina, momentuz pozik nago, bai. Zela, esperientzia ona orduan? Bai, nik uste dut, bai, esperientzia oso ona, bai. Julen, iruditzen bazaizu, paseo bat ematera joan algara, baina lehenik eta baina, azaldu, hemengo eliza ikaragarria hau zer den? Bai, ederki, bai. Oantxe bertan, Andramari elizaren ate nagusiaren aurrean gaude, eta eliza honetan ze irudikatzen da, batez ere azken epaiketa, ezta? Hemen timpanoan ikus dezakegu Jesu Kristo, bedeinkapen keinua egiten, eskumarantz badaude salbatzen direnak, ondo jantzitak, ordenean, eta azkerrerantz aldiz, badaude infernurantz doaztenak, ezta? Eta, esan dezakegu, ate nagusi hau, erromaniko estilokoa, 12. mendekoa, nik esango nuke, Nafarroko erromanikorik esanguratsuena dela, eta, ate nagusia bi maisu ezberdinek egin zuten, edo parte hartu zuten. Goiko partea, izanen litzateke San Juan de la Peña maisuak egin zuena, eta beko partea aldiz Leodegariusek egin zuen, ezta? Eta horren bestez, adibidez arkiboltetan, Zangozako Erdi Aroko garaiko gizartea irudikatu egiten da, eta orokorrean esan genezake hori, ate nagusi hau erromaniko estiloko eredu oso ona dela hemen Nafarroan, ezta? Eragarria da, gainera herrira sartu eta hemen... Bai, hori da, herrira sartu eta hori bezain laster, Andramari eliza eta orokorrean hori, ate nagusia ikus dezakegu, bai. Nabaria, turismo bulegoan lan egiten duzula, jakitu nazarela honetan. Bero, ez. Iruditzen zaizu, Julen, paseo bat ematen badu? Bai, ederki, bai. Ongi. Julen, esan ditun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemia honek herrietan zenolako eragina izan duen, ezta? Bai. Zure kasuan, turismo bulegoan lan eginda, galderago egiten dizut, baino turismoaren arlotik. Bai. Zenolako eragina izan du pandemiak Zangoza eta Zangozaldeko turismoan? Nik esango nuke eragin nabarmena izan duela, ezta? Pandemia honek bortizki kolpatu digu turismoaren sektorari. Nik uste dut orokorrean gizarteko sektore ezberdinei, ezta? Eta, baina, pentsa, datuei erreparatuz, adibidez, 2019 urtean, hau da, COVID-19 aurreko urtean, gutxi gora bera, 24.000 bisitare izan genituen bitartean, urren urtean, 2020 urtean, soilik 7.000 bisitari izan genituen. Hori da, orduan berakada, bortitza izan zen, ezta? Gainera, hemen Zangozako turismo bulegoan gehien bat, Madrildarrak, Katalandarrak, Aragoikoak... Nafarroako jende asko ez, edo...? Orain itxera perimetrala zela eta, Nafarrokoak soilik, baina egoera normal batean hori, batez ere, hori Errioxakoak, Aragoikoak... Gustoko dute zonalde hau bera... Bai, hori da, bai. Eta gainera hori, egia da, hori, 3 hilabete zehar bulegoa itxita egon zela, udan ere egoera nolabait hobetu egin zen, baina gero ere iraila iritsi bezain laster, berriz ere kasu positiboen bereziki hemen Nafarroan gorakada izugarria izan genuen, horren bestez neurriak indartu egin ziren, eta honek ere kaltetu egin zigun turismo sektorearentzako, ezta? Eta Julen, zuen lan dinamika eta aldatu egin da, nolabait moldatu egin behar izan zarete egoera berrira, ekintza berriak edo asmakuntzarik egin duzue? Logikoa, denok ezagutzen ditugun neurri ez da aparte, maskarillak, hidrogelak, eta aparte, guk ikusi egin dugu nolabait bisitarien joeran aldaketa bat, bisitariako hain baliteke baliabide naturalengatik kezkatu egin dela, beste baliabide turistikoen aurretik. Eta horren bestez, nik uste dut gure lana egiteko forma baliteke ez dela asko aldatu, baina bisitariak beste motatako baliabide
turistikoak bilatu dituela, ezta. Zeuzu pandemiaren ondorioz nolabait baloratu egiten dela gehiago natura, ingurua eta? Bai, seguraski bai. Hori, egoera honen aurrean jendeak nolabait beraien osasuna bermatzea helburu da, ezta? Eta horren bestez, bai, jendeak hori baliabide naturalengatik bustu egin duela uste dut, ezta? Bai. Eta zera, kontatu pixka bat hemen nongo duen uste dut hau kale nagusia. Bai, hori da, hau Zangozako kale nagusia da, hasieran, turismo bulegoaz aparte, Andramari eliza ikusi dugu, eta oain udaletxetik, Zangozako udaletxetik. Pasa berri dugu. Bai, hori da, arkupe horiek, hori da. Arkupe horiek udaletxa dira. Kale, bai. Bai, ez, esan. Bai, hori ez, kale nagusia, hori, Foruen plazaraino eramaten digu, eta bertan, Foruen plazan, San Francisco konbentua edo kaputxinosak ditugu. Orain ikusiko gu, gertu dago. Bai, gertu dago, bai. Bitartean, bertaragoazen bitartean, Julen, galdetu nahi dizut, hazen olako aurre ikuspena nolabait egiten duzuen udaberatu, eta itxiera perimetrala bukatu egin da. Agian, itxiera perimetral egon den bitartean etorri ez diren pertsonak espero badituzue, edo uste baduzue agian diren bat aukeratuko duten? Bai, nik behintzat ilusioz nago, ze nik uste dut txertatze kanpaina aurrera joan ahala egoera ere hobetu eginen dela. Eta egoera hobetzen baldin badan neurriak ere zentzu batean malgutuko dira, ezta? Horren bestez nik uste dut ez dakite normaltasunez biziko dugula da hau, ze egoera honen aurrean normaltasunez hitz egitea zaila da, ezta? Ze egun batetik bestera egoera alda daitezke. Bai, baina nik uste bai ez mugikortasuna egonen dela, eta orokorrean bai, nik esango nuke turismo sektorea berpiztu eginen dela. Eta garrantzitsua da sektore hau Zangotzan eta Zangotzaldean turismoarena? Bai, pentsazazue aldi berean hemen Zangotzan, eta bereziki Zangotzaldean orokorrean, nik uste dut Nafarrako monumenturik edo baliabide turistiko, natural eta kultural aipagarrena ditugu, ezta? Xabiergo Gazteloa, Leireko monastegia, hemen ondoan Irunberriko eta Arbaiungo arroiak. Bai, egon berri gara... Bai. Ongi. Eta zera, nabaritu egin da Julen herrian turismoaren beheraka da? Bai. Eta ostalaritzan orokorrean eta... Bai, nik uste dut, nabarmenki nabaritu egin dela. COVID-19 aurreko egoera batean, herritik bertan, Zangotzatik eta orokorrean Zangotzaldetik, mugikortasun gehiago ikusten zen. Orain aldiz, gora honekin, nik uste dut turismoaren barnean, bai ostalaritzan, bai kanpinetan, hoteletan, berakada bat egon dela, ezta. Azkenean hori, turismoak ez da bakarrik turismoa eta turistak, baizik eta elikatzen dituen. Hori da, garraio sistemak, bai. Beraz gogotxo egongo da, ez da, Zangotzako jendea, zuek turismo bulegoaren kasuan eta ostalaritzan, hoteletan eta turistak berriz ere pasatzeko. Bai, hori da, nik uste behar ez da, guztio gaudela zoritxarrez hau, guztioi kaltetu egin digun arazo bat da, eta herria orokorran, nik uste jendeak orokorran, gogoa dituela gora hobetzeko edo gainditzeko, ezta. Eta zuk Julen pertsonalki esan diatu turismo bulegoan lanean asistitzen pasaren iraian, ezta? Bai, hori da. Jadanik pandemiak jo gintuela. Nolakoa izan da zuretzat esperientzia hau, ezta? Turismoaren arloan jadanik pandemiarekin lan egite... Bai, nik berez esango nuke zortea izan nuela, ze ogain arte ez nuen turismo arloan lanik egin, eta hori iraian bertan, pandemia bete-betean, lana aurkitzean niretzako sorpresa izan zela esango nuke, ezta? Ze hori egoera oso kaskarra da turismoaren sektorearentzako orokorrean, baina pozez hartu nuen berri hori, ezta, lana aurkitzeaz, eta momentuz oso gustora nago, bai. Ilusioarekin ikusten zaizu, gainera esan dizudan betala jakituna zarela nabarmentzena eta gustoko duzula, ez? Kulturaren edo, hemengo Zangotzak aurkezten duen. Bai. Hori alda esan diguzune... Bai, hori da, San Francisco Asisko konbentua da, edo hemen eta ezautzen da kaputxinoa, bai. Barnekaldean interesgarria da, ze barnekaldean 14. mendeko klaustro gotiko bat ikus daiteke, baina orain COVID-19 dela eta soilik meza ordutegian, bai hori da, normalen txitago, soilik meza ordutegian
bisitatu daiteke, bai. Espero dezagun Laster irekitzea horrek esan nahiko duelako pandemia hau gutxienez hobetu egin. Hori da, bai, espero dugu. Bai, hori da, bai. Eta bueno, hemen ja kale nagusia gurutzatu dugularik Julen utziko zaitut hemen. Vale. Hau izan da guztia. Mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, zure lantokira gonbidatzeagatik eta Zangoza erakusteagatik Julen. Mi esker zuei eta, nahi zue Zangozara hor bildu zaitezkete edozein momentutan. Ea Laster ikusten garen. Vale, mi esker. Bai, berdin. Agur, bai. Bukatu da gure egitekoa Zangozan. Oso gozikoaz, bere kaleak, bere bazterrak, baina batez ere bere jendea eta haien istorioa ezagutu izanagatik. Besterik gabe, besarka handi bat eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.